Marruma kulturalak. Kaixo, entzuten zait? Ez eta egingo broma, seguro? Entzuten zait? Fuera. Bueno, ongi etorriak, gu Marruma kulturaletatik gatoz, ezagutzen ez dezuenak, Marruma da Grosen dagoen elkarte bat, eta hilabetero ekartzen dugu musikari bat, eta musikariarekin, abesti eta abesti artean elkarrizketa bat egiten diogu. Bertara etortzen dire, gaur lehenengo aldiz egingo dugu kontzertu elkarrizketatu bat. Formatu ere berezia, kriston exitoa izango duena, ikusiko duguna. Baina bertara etortzen direnei bi gauza eskatzen diet. Normalean kontzertu batzutan eskatzen da ez argazkirik ateratzeko, ez bideorik ateratzeko, ez da gure kasua. Atera itzazkezuen nahi dituzuen argazki guztiak, nahi dituzuen bideo guztiak, sareetara igo eta mesedez Marruma kulturalak etiketatu. Nahi balin badezue Revolutionary Brothers ere bai, baina mesedez Marruma kulturalak. Ez daukagu dirurik presupuestorik publizitaterako, eta orduan batzuen laguntzen badiguzue, asko zabeto. Bigarren gauza, esan nahi nuena, gaur egun ematen du ez diela txaloak behar bezala ematen. Eta musikariek notatzen dute, eta hori behar dute. Eta gaur hemen emango dizuean pauta batzuk erabilitzazkezue nahi dituzuen kontzertu guztitan. Txaloak ez dira beltzetan ematen. Horrela ez, hobeto da kortxeatan. Eta gainean ikusiko dezuet, kortxeatan ematen dituzuenean, animatu egiten zeatela, irribarre egiten dezuela, sanoa da, egiten, probatu zazue. Adibidez gaur joko dituzten lau abestien ondoren, txaloak oso ondo etorriak izango dira. Bueno, txorradak ja esan da, gaur Revolutionary Brothers izango ditugu, auzoan gauza asko antolatu dituztenak, hiriko kulturan eroai parte hartu dutenak, rigian, gauza askotan. Baina, gauza hori guztia jakin aurretik, guri musikaz hastea gustatzen zaigu, beraz, orain bai eskatuko dizkizu dela kortxea horiek, benga txalo horiek, gaur gurekin Revolutionary Brothers! Bat, bi, hiru. Revolutionary Brothers. I don't want no ice cream, love that's too cold for me. Oh, I don't want no ice cream, love, now can't you see? I want a love that's warmer than the summer sunshine. I want a love that's as warm as mine, because my love is warmer than a chocolate fudge. Because my love is warmer than a chocolate fudge. This is the revolutionary sound. We're coming through your speaker box, we're blazing loud. This is the revolutionary sound. When we come on, you can't go on. Top sound coming through your speakers. No, we're not leave you, because my love is warmer than a chocolate fudge. Because my love is warmer than a chocolate fudge. I don't want no ice cream, love that's too cold for me. Oh, I don't want no ice cream, love, now can't you see? I want a love that's warmer than the summer sunshine. I want a love that's as warm as mine, because my love is warmer than a chocolate fudge. This is the revolutionary sound. We're coming through your speaker box, we're blazing loud. This is the revolutionary sound. When we come on, you can't go on. Top song coming through your speakers. No, we'll not leave you, because my love is warmer than a chocolate fudge. Because my love is warmer than a chocolate fudge. I don't want no ice cream, love that's too cold for me. Oh, I don't want no ice cream, love, now can't you see? I want a love that
summer sunshine. I want a love that's as warm as mine. Because my love is warmer than a chocolate fudge. Because my love is warmer than a chocolate fudge. I tell you, say I don't want no ice cream love. I don't want no ice cream love. I don't want no ice cream love. Love that is warmer than a summer sunshine, as warm as mine. I don't want no ice cream love. This is reggae music. You hear? Venga, txaloiek! Torri. Bueno, brothers, kaixo, aspaldiko. Hartu mikrofonak, mesez. Ona, Txaldeon. ez dezuela inoiz horrelako formatu bat izan. Ez. Kontzertu elkarrizketatu bat. Ez. Naegu inobatzaileak izan nahi dut. Oidek. Bueno, lehenik eta behin, Groseko jaietan gaude, oraintxe bertan hasiko diren jaietan, eta ikusten dut leku ezberdinetan, webgune eta elkarrizketa ezberdinetan ikusi dezuela, jarri dezuela, zuek lehenengo Grosekoak zeatela, gero Donosti eta gero Euskal Herria. Eta leku askotan galdetzen dizuete, eta ez lehenengo Gros, gero Donosti eta gero Euskal Herria. Beraz, lehenengo galdera bezala, zer da Gros zuentzako? Gure auzoa dudarik gabe, hemen bizi izan gea, hemen jaio gea, eta hemen ere musikalki hasi ginen. Beste, jaietan zerbait gehiago egiten dezuezuek? Bueno, duela urte asko ere, zipotze jaietan ibilia gea, eta umeekin ere ekimen ezberdinetan parte hartzen dugu, eta oso giro herrikoia eta polita daukagu auzoan zipotzeko jaiekin. Bueno, zuek jendeak ezagutzen ez baldin badu, igual ikusten du egitarau, azkeneko urteetako egitarauean Revolutionary Brothers askotan errepikatzen direla, baina arrazoi bat dago. Zuek enkargatzen zeatela osteguneko rigi gaua antolatzeaz. Nola hasi zen hori, zergaitik? Bueno, a ber, egon geha, uste, pandemia baino lehenetikan egin gabe, zipotz reggae ostegun hau, baina suertatu zen, bueno, auzokoak gea, proposamena naturalki sortu zen jai batzordearekin, eta zirako ostegun bat lagunekin eta horren, eta urtez urte artistak ezberdinak ekartzen genitun, eta naturalki elkarlana sortu zen, eta beti ostegunako giro hori oso berezia zen. Bai, elkarlan moduko bat, hemen auzoko jendearen artean, reggae festa bat antolatzeko ideia sortu zen, eta egia esan oso arrakastatsua izan da. Nik gogoratzen dut horrelako ostegunetan naiz eta eurila egin, hemen dana jendez gainezka, dantza egiten, kriston giroa egin, horrelako egunak oso politak dira. Eta orain suerte daukagu, zeren azkeneko urteetan karpa handi bat daukagu, baina gogoratzen dut iskinetan zeudenean lau txondna, eta txonden erdian ez egon ezer, eta euriak egiten zuenean pixkat desmotibadantea zen musikarientzako. Karpa oso profesionala da. Urte bat egin genuen ere, Saguesen hemen obrak zirela Katalunia plazan, eta Saguesera mugitizian kontzertuak, eta... Hori orain dela, ama piko urte, bueno. Desiente, bai. Aberten ere onginean. Bueno, zuen astapenetara joan nahi nuke, batzutan entzun dut, pixkat rigia iritsi zela zuen gana mundu guztiari bezala Bob Marleyin gatik eta bar, baina ez dakik gogoratzen dezuen momentua zenbat urterekin izan zen? Zenbat urterekin, egia esan ez. Baina gure eskutara, hola, kaset bat iritsi izan pixkat arraroa, reggae abestiekin, Bob Marley, baina gauza gehiago ere bazeuden, eta, ostris, kuriosidade pillo surtu zitzaigun, eta pixkanaka, musika hori entzuten hasi ginen, eta diskak erosten, viniloak erosten, da kriston zaletasuna
sortu zitzaigun, eta hola hasi ginen. Zer erakutsi zion, anai handiak txikiari birazara aurkitu dudan? Beti, gurasoekin bizi genetikan, logela elkarganatzen genuen, así que musika gartzen batek, besteak entzuten zuen, así que nahi gabe, biok entzuten genuen musika berdina, eta bioi gustatzen zitzaigun. Bai, elkarrekin izan zen, bai. Eta viniloekin jolasten, noiz hasi zineten? Viniloakin txiki-txikitatik, aitak etxean single ezberdinak, LP ezberdinak zitun, eta etxean musika jartzen zuen. Orduan guk beti viniloak eskura izan ditugu, eta gero, urteak pasa eta gero, vinilo zaletasun hori bueltatu zitzaigun, eta, ez dakit zenbat vinilo eukiko ditugun, baina milaka. Ez dakit, 4.000, 5.000, 6.000, ez dakit zenbat vinilo azkagun, nanak ja etxean ez dia sartzen. Nigo horatzen dut orain dela urtea, juten zinetela oraindikan viniloekin zaudetenean, eramaten zen dituzten kriston kajak, kriston maletinak pintxatzeko, eta nire esaten hor pixua dago. Pilo pisatzen dute, gainera dauzkagu txikiak singleak, gero ertainak 10 pulgadakoak, 12 pulgadakoak, LPak, eta karo, bakoitzetik betira bat dituzu, ez dakit, egun badazpada, estilo ezberdinak garatzeko, momentu ezberdinetarako, karo, orduan kilo ematen ditugu. Bai, sesio bat egiteko, lasai asko 400 vinilo eraman genitzazken. Igual 400 single eta beste 12 pulgada edo 10 pulgada. Lasai asko 3 maletara ematen genitun eta gero aldatzen juten ginen, baina 400 vinilo eramango genitun sesio bakoitzera. Bale, eta nola ikasten da, zeren zuek 20 urte bete dituzue musikan, 20 piko, ja? Nola ikasten da pintxatzen eta hori dena, zeren zuen garaian, orain dela 20 urte, ez egonez youtuberik ez ezer, nola? Nola hasi zineten salxatzen? Gure kauz egia esan, gero lagunekin eta horrela ikasi izan dugu, baina viniloak eta platerrak izan da, jartzea, probatzea, nasketak egin, proba error, horrela ikasten da. Bai, guk gure, pixkanaka jun ginen, platerrak erosten, maila, samplerrak, efektuak eta hori guztia, mai baten gainean geneukan, eta hortxe hasi ginen pintxatzen, probatzen, viniloak nahazten, erritmo ezberdinak nahazten, efektuekin, eta, prueba error esaten den bezala, horrela hasi ginen. Eta orain, gaur, zuei elkarrizketatzeko egonai salxatzen pixkat bideoak eta eta ikusten dut, azken aldian mahai digital bat dutzuela, galdetu dizuet, noiztik handara mazue zuek digitalean? 3 urte agian, nola... 3 urte gehienez, bai. Bai, 3 urte full digital, bai, segurazki, leheno, azkenengo, aurreko urteetan, viniloak eramaten genitun, eta baita ere, kontrolagailu digital bat, baina oso momentu txar bat izan zen, Marley Brothersek viniloa egiten utzi zuten eta beste produktore askok ere. Orduan, viniloan ja etzan posible kanta guztiak topatzea. Eta hori guretzako DJ bezala oso gogorra izan zen. Iraganean dana viniloan zegoen. Eta nahiz eta viniloa jarraitzen duen eta produkzio asko dauden ez dago dana. Eta digitalean kristona abesti daude, gure produkzioaz aparte ere digitalean dauzkagula. Orduan, guk DJ bezala erabaki hori hartu behar izan genuen. Musika denetatik jartzeko, viniloa ja etzan gai kubritzeko. Bai, Eixo ibaitxu. Bisita dukagu. Supongo, etxeko txikia. Txikietako bat. Nire semea handia, zazki horret erdi. Beste gauza, ni uste nuen digitalera pasatzinetela pixuagatik. Horrek lagundu digu gehiago mugitzen, baina gehien bat izan da musikalki limiteak aurkitzen genitu delako. Abesti asko bakarrik digitalean eta gure ekoizpen batzuk ere ez ditugu viniloan atera, orduan zegoen limite hori, eta gero pixuak lagundu digu asko, karo. Orain mugitzen geha 3 maletekin, lehen 6 osoztekin. Lagundu dizuet deskargatzen eta pixua... Vale, perfecto. Jarraituko dugu, akats txiki bat izan dugu, argia indarra juntzaigu, baina, ja, bueltan gaude. Gauden hitz egiten mahai digitaleaz, baina usteet, gero, txantxakun irratian, egon zineten
saio batzuk programa bat zeneutan, Bai, irratsaio bat geneukan bai. Bai. Are You Reggae? Arjurrege, bai. Eta hor viniloan pintxatzen zenuten? Hor viniloak ere Bai, baten genitun viniloak, batez Bai, ere, baina plater- CD-ak ere jartzeko aukera baztegoen. Viniloak eta CD-ak erabiltzen genitun, bai. Da zenbat denbora zegoen zinaten hor? Ba, urte batzuk, ez naiz goratzen. lau bost urte Bai, eta gure- azkenekoan ja gutxitan joten ginen irratsaiora eta programatzen genuen ordenagailutikan denborez genukalako eta utzi genuen gure proiektu Revolutionary Blues moan gehiago murgiltzeko. Zeren guztietara zen genuen. iritsi. Vale, nokono izan genuen marruman oen dela 2 hilabete, eta berak esan zigun, zuek ere bai, txantxakun festa batzuk antolatu zen ituztela? Baita. Bai, reggae soul estiloekin batez ere egiten genuen, garai hortan. Eta ez dakit hori izan zen zuen elkartea sortzeko lehenengo pausu bezala, hortikan sortu ziren beste jaialdi ezberdinak, nola... Gure elkartea gero etorri zan, estudioarekin batera, inda Glori sortu genunean, baina txantxakunekin, bai, urtero festa antolatzen genuen, bai, irratsaioari lotuta, txantxakunek festa bat antolatzen du oraindikan, dirua lortzeko eta irratia bizirik mantentzeko. Eta guk, beste guztiok bezala laguntzen genuen, eta, bueno, guri festak antolatzea beti asko gustatu izan zaigu. Bai. Eta hortik hasi zeate, gero Legorretan jaialdi bat egiten den zuen? Baita, Legorrege festivala, uste dut aurten izan dela 7garrena, Legorretako lagun batzuekin ere, Goierri aldean regea sustatzeko asmoarekin, jaialdia sortu genuen elkarrekin, eta oso ondo funtzionatzen du. Arrakastatsua da, 1000 pertsonatik gora urtero biltzen dira Legorretan, hemengo baiaran herri txikinetariko bat Legorreta da, oso txikia. Eta hori, 1000 pertsona egotea urtero regea sustatzen, bat dantzatzen, eta taldeak ekartzen oso polita da. Bai, oihartzun handia lortu du Goierri aldean, eta jendeak asko eskertzen du, ze bertara oso talde potenteak jun izan dira, Jamaikarrak, Europako aintzindariak, oso maila altuko jaialdia bihurtu da. Eta, gero dauzkazue jaialdi kutxunenetako bat, Revolutionary Jam Rock. Baita. Ezakit horrek kriston oihartzuna hartu du, ze hor baizu dela gonbidatu oso bereziak, ni ezakit ezer rigiaz. Reggae, esan behar duzu hori da, barkatu. Reggae da. Eta banekin, esplikatu hori, ze desberdintasun dagoen, favorez. Bueno, ez dago inungo ez desberdintasunik, gauzak esan behar dira moduan. Eta reggae da, ez rigi. Adibidez, ez da esaten rigiton. Reggaeton. Reggae gauza bera, baina dirudienez, Bob Marleyri, hemen naiz goratzen. Ibizan. Egin zioten lehenengo elkarrizketa, jontzun Ibizan bere bandarekin, eta egin zioten elkarrizketan, aurkezleak edo, eramaten zuna elkarrizketa, Rigi esan zuen telebistaz, Televisión Españolan, eta hortik aurrera jendeak esaten du Rigi. Baina mundu oso esaten da reggae. Bai, leku guztitan, bakarrik penintxula honetan esaten da Rigi. Hitz ingeles asko pila bat bezala. Gauza asko gaizki esaten ditugu, incluso inventatzen ditugu, futina bere garaian, incluso. Animatzen gera, inventatzea ingelesa existitzen ez diren hitzak. Edo zer gauza. Revolutionary Jam Rock ondoren, badago ere bai Jam Rock Woman. Ez dakit egin zenuten, uste, suspenditu egin zala 2021-ekoa edo? Bai, urtero egiten genuen Jam Rock jaialdiaren barnean beste ekitaldi paralelo bat, eta azkenengoa pandemia dela eta suspenditu zen, eta momentuz ez ditugu egin ditun ustut 4 edizio, eta horretan gelditu zen. Eta bertan aurkeztu behar zenuten, gaur hemen abestera igoko den Eiderren proiektua, Eira. Hori da, Eiderrekin landu genuen diska, bertan aurkeztu behar zen, gure aurkezpen hori urte bat atzeratu zen, eta azkenean dabadaban egin genuen, Jam Rocka izan beharrean. Eider, animatzen abestera? Venga. Bai, hobeto. Venga.
Yeah, but the question is more like, how do you get Egotea, zergatik behar du meritu, ilundu da, ezin naiz argitu, enozu galdu, ez zaitut aurkitu, entzun nahi zaitut, nahiago zaitut ukitu, osatu aurretik milatan egiten naiz zatitu. Azalean, Xabel bularka mingaina, azukre tontorrak esne mendigainak, eta ilunpeko lurraztiko zainak, jakigu zogorik entzait okurritzen baina, lehen pusketan alferriko zbatzen dut Espainia. Labanbaten modura egiten dezu diztira, ekarri zedan dut gozo pozoikeria, burua bueltaka jira eta bira, tiraka alde batetik ta bestetik tira, bata bestearen parean bide berean, ibilio biginen nora bide berdinean, galdu egin naiz izar gabeko gauean, keinu eta ikurra gaizki ulertu ditudanean, hemen zaudela iruditzen zaitanean, utxunea aurkitzen dut eskua luzatzean. Urkazia lehorra eta bustia, eskerrik asko, mila esker. Bueno, aurrera berriro. Gero elkarrizketatuko ditut Beñarranx eta Eira. Bueno, txalo ero bat Eirarentzako. Gero izango dugu mikrofonoetan. Claro, ze uste, eskapatuko zinetela. Agia esan bai. Bai, nik uste dut diape puketuta zegoela gure partea, makoki. Zazpiak arte, amigo. Bueno, nola ikusten dezu reggae barkatu eszena Euskal Herrian? Azkenengo urteetan asko hazi egin da, eta nik uste
osasun ona daukala momentu honetan. Gaur, pentsatzen jarri naiz, reggae musika ez daukala, edo sentzuteko musika dela, naiz eta ez geran, ni bezalako jendea, ez geran, ez dakit, ez dugula oiturarik entzuteko reggae musika, bai taberna batean gaudenean jartzen badigute, ez du minik egiten. Daude beste musika batzuk, ez dakit, asperena edo ematen dizula, baina zu balin bazaude kafe bat hartzen, garagardo bat hartzen, gero hitz egingo dugu garagardoaz. Ez dakit, ez du minik egiten reggae musika. Ez dakit zuentzako ze valorazio dauka reggae musikak, ze... Niretzako reggae musika mundukorik onena da. Hori hasteko. 20 piko urte pasatzeko. Bai, esan behar da, bere reggae o musika jamaikarrak duen ezakit, doinuak, bajua, goxoa da entzuteko, gero, bueno, estilo ezberdinak daude, lasaiagoak, mugituagoak, dantzatzeko, eska, dab, reggae, orduan, jendeak entzuten du gustora. Gero zaletasuna piztu behar da, beste gozengatikan, baino jartzen dugunean, edonon, jendea gustora entzuten du, eta normalean gustatzen zaie. Bai, eta naiz eta reggae jarraitzaileak ez izan, Bai, eta naiz eta musika lasaia izan batzuetan, dantzagarria oso. Gainean beste gauza bat notatu duana, reggae musika edo plateretatik reggae musika ateratzen den arrean, hemen aurrean abesten duenak edo ahotsa jartzen dionak, egin dezakela rapa, egin dezake soula, ezakit, egiten ditu beste estilo ezberdinak, eta ezakit oso malgua dela estilo hori edo ezakit. Bai, azkenian formatu hau, Jamaikan sortutakoa sound system munduan garatu izan zen, gaur egun ere horrelakoak egiten dira, dorre sound system, ekipo soinu ekipo bat jartzen da, eta horrekin musika jartzen da, eta abeslariak horren gainean. Hori Jamaikan 60. hamarkadan egiten zen, eta hori bilakaera ezberdina eduki du, eta estatu batuetan ere hip-hopa sortu zen Jamaikako estilo horri jarraituz, hortaz, denetatik egin daiteke formatu honetan, hemen peninsula mailan rap estiloa ere oso garatuta dago, eta formatu hau izaten da askotan DJ bat edo DJ eta gero abeslari ezberdinak. Eta Euskal Herrian badaude zonak gehiago entzuten dana edo... Bueno, ez dakit, nintzen nuke Donostin, Bilbon asko entzuten dela, gero, orain Goierri mailen ere asko mugitzen da reggaea, baina ez dakit ez dago leku finko bat. Normalean dago lotuta talde lokalak daudenean estilo hori gehiago jorratzen da. Eta horrek ere mugimendua sortzen du, orduan zer ikusirik dauka horrekin. Hemen Donostian talde ezberdinak gaude eta horrek ere laguntzen du mugimenduare sortzeko eta goteko. Zuek bezala, ez? Bai. Gu hasi ginenean, guretzako erreferentzi nagusia Aritz sound system izan zen, Hernaniko aintzindari bat, dudari gabe. Eta hori ikusita taberrak egiten zuna jarraituz, guk ere gure estiloa propioa garatu genuen. Eta guk bezala, guk 20 piko urte daramagu eta musika eta kultura zabaldu dugu urte hauetan, baina guk bezala beste asko ere lanean ari dira, formatu ezberdinetan, banda ezberdinetan, Euskal Herri osoan. Orduan, guztion artean, kultura eta musika sustatzen ari gara. Vale, eta estatu espainiarretik ere bai asko mugitu zerate. Hemen kontatu behar dugu, ni kriston beldurra neukala reggaea ez nekielako ezer, eta pixkat landu nahi nuelako elkarrizketa, baina ez dugu denborarik izan. Ebain dela aste batzuk Mallorcan, Asturiasen, Laizter Orio, ez zate gelditzen, orduan, ez dakit, hori, Mallorca, Asturias, nola deitzen zaituztete hortikan, ja erreferente zeate reggae musika estatuan, eta horrela, egia esan 20 urte eta gero gure izena ezaguna da. Gure ere moan, esan ere ez da musika komertziala, orduan zorionez jendeak ezagutzen gaitu eta sortzen dira kontzertuak hemen Euskal Herrian edo kanpoan. Mallorcan jendea ezagutzen dugu, ditu gintuzten, guk ere asko mugitzen dira, orduan, sortatzen dira pilo. Guri saltxan egotea betidanik gustatu izan zaigu,
eta aurten udaberri garaian gero hitz egingo duguna, baina orain arruratuko detena, garagardo bat atera dugu Groseko jendearekin, IPA bat, West Coast IPA bat, eta aitzaki ederra izan da, taberna eta beste leku ezberdinetan festak egiteko. Kriston aitzakia berriro jendearekin egoteko, dantza egiteko, garagardoa edateko, eta gozatzeko. Eta bihar, ez? Bihar daukazue... Baita, bihar ostirala, Ensantzen egongo gea arratsaldean, artetxo bat, atxaldeko giroa, gure azkenengo kupela edo azken aurrekoa, zeia IPA tour hau bukatzen ari da. Garagardoak niri gutxienez gehiago edo hobeago sartzen zaizkit uda partean, eta ezakit reggae musika ere bai, ezakit uda parteko musika den, exito gehiago daukan uda partean, ezakit, Hondartza, Txiringito, horrelako lekuetan, ezakit hobeto sartzen den, edo neguan ere bai ematen diozuen, edo deitzen zaituzteten. Udan gehiago sortatzen dira egunak luzeagoak direlako eta horregatik, baina urte osoan ondo sartzen da, baina egia esan txingitoetan askotan jartzen dute reggae udaretan. Horrek ere guri ere laguntzen dugu, gehiago mugitzeko. Hondartza batean, reggae musikarekin, garagardo batekin, perfecto, ez da? Ni gero esan marrun, igual hemen gehiago da reggae de interior horrelako zerbait klasifikatu daiteke hemen gehiagotan lokaletan egin behar direlako kontzertuak eta bar. Uda partean ez, baina neguan, hemen euria eta euria. Normalean barrukalean egiten dugu kontzertuak, hemen Euskal Herrian daukagun gure aldearekin, baina kalean denean edo Hondartzetan ikerrek esaten duna, mundiala da. Bai. Ikusi dezue, ateatzen zaidala, behin eta berri horregi, Jauen berria hau. Nortuko dugu. Zazpitan ja reggae esango zuen. Segi. Gloriaz hitz egin nahi nuke. Nondi dator zuen Inda Glorio Studios, elkarteanen izena eta hori dena? Gloria kalean, Kiskurra taberna dagoen kale horretan, pisu bat topatu genuen, eta Imanol Kostas eta gu elkarrekin hasi ginen, eta hor gure estudio guztia eraiki genuen. Orduan oso urte oparoak izan ziren, kanta eta produkzio asko egin genituen hor estudioan, denon artean, jamaikarrak, abeslariak, musikareak, eta musikan ahazten, diskak kaleratzen, Gloria kalea erreferentzat hartuta, Inda Glory kontzeptua sortu genuen, gu pisu horretan Inda Glorin geunden. Eta Kostas aipatu duzue, baina Kostas beste tipo bat oso imaginatiboa, amaika saltxatan sartuta dagoena, DJ-a bera ere. Etakit influentziak sortu dituzue batetik bestera, lagundu zaituzte, ni uste bideo batzuk edo egin zitu da, ez? Bai, da gure oso lagun mina eta asko lagundu zigun grabatzen, erakusten zigun truko ezberdinak, nola landu gauzak, eta diseinuan ere apoiatu gintun, eta, era naturalean ere guk berari ekipo utzi ginion, berak guri, ezagit. Elkarlana, eta egia esan guretzako ere maisu bezala izan da, berarekin asko ikasi dugu eta asko lagundu digu, batez ere lehenengo urte horietan, Glorian bizi ginean, oraindikan ere lanak eta gauzak egiten ditugu, baina ja bestera batean guk gure medio propioak badauzkagu, eta berak ere bere estiloan bere gauzak egiten ditu. Estudio bat sortu zenuten, estudioetatik diska asko etorri dira, gainean nik kontrolatzen ez ditudan ezakit kolaborazio internazional pila bat izan dituzue, nola lortzen da hori, zeren esan izuen, ez dakit bertan nengoen edo bideo batez ikusi nun, grabaketa bat, ate baten atzean, tipo bat, ez dakit jamaikarra zan edo, baina ezan hernanikoa, digamos, nola lortzen dira horrelako kolaborazioak? Guk beti esan dugun moduan saltzetan bilegea, orduan jendea sagutze duzu, edo bestera idazten diezu. Kontzertu hau egin behar dut, karo, kerez eta zenbat gauza gehiago egiten dituz, erresagoa da, lortzea norbaitek hartzea.
Orain ja ikusi dute norbait hemen jo dula, eta ostra, pues nik ere jo nahi dut hemen Euskal Herrian, eta ekartzen genitun Gloria kalera, eta hor grabatzen genitun abestiak, gero jam rock edo lego reggae edo ekitaldi ezberdinetara gonbidatzen genitun, ere zuzenekoak egitera, orduan egiten borobiltzen genitun plana, grabaketa, zuzenekoa, eta bueno, bideoklipak ere benido beste grabatu izan ditugu, eta bueno, horrela sortzen zian lankidetzak. Bueno, eta 20 piko urte pasa dituzue reggae musikan, 20 piko urte. Goratzen dut hemen argazkiak ateratzen nizkizuela, King Konsul eta Puto Janukin, eta orain dela urte pila, ja. 20 urte hauetan, ze uste zue hobetu dala, eta igual zer ez. A ver si os mojáis. Hobetu zertan? Ez dakit, zuretzako 20 urteko ibilbide honetan, zertan notatu duzu, joe? Gure proiektuan edo nun? Reggaean barruan nahi dezuen guztia. Bueno, a ber, azkenian, pausoz pauso aurrera egiten duzu, ikasten duzu beti, eta, bueno, esperientziak ere laguntzen duzu gero gauza berriak egitea. Eta, bueno, guk egia esan, naiz eta 22 urte edo 23 urte daramagun musikarekin ilusioa ez dugu galdu. Eta motivazio altua daukagu, reggaearekin jarraitzeko, musika egiteko, festak antolatzeko, eta aurten konkretuki berriro zipotzea bueltatu gehala, oso pozi gaude, gure auzoko jaia dira, eta bertan reggae festa bat egotea, oso pozgarria da. Zu zerbait esan nahi zenuke, zertan notatu duzu hobekuntza bat 20 urte hauetan? Ez dakit, ni esan marron teknologia, baina esan dezue hori pixkat beharrez hartu dezuela, digitalizazioa, orduan? A ber, nahi, pena eman dit, hori leheno komentatu deguna, viniloa pixkat alde batera utzi degula, baina orain formatu digitalean juten geha, eta gure soinua ere oso ona da. Hortaz, horretan irabazi dugu, viniloa pixkat alde batera utzi dugu, hortan zerbait galdu dugu, ze ez dakit, romantizismo puntu hori viniloa eramatea, dendetara jutea, viniloak erostea, bizitza osoa egon geha hori egiten. Herri ezberdinetara juten ginean, biraietan, Europan edo Europatik kanpo, eta zuzenean reggae dendetara juten ginean viniloen bila. Eta horrela lortu izan ditugu kriston kantak gure sesioetan jartzeko. Gure selekzioa horrere beste puntu bat ematen genion, egindako lan guzti horri esker. Vale, bizitza guztia dalmazue juntu ere bai. Zer du ona, horratzean, bi anai egotea, bata bestearen ondoan, pintxatzen behin eta berriro, ze egun txarrak ere egongo dira. Bueno, guazen aspektu positiboetara. Zer du ona, ez dakit daukezuen sinkronizazio berezi bat, edo... Bueno, a ber, anaiak ea, urte bateko alderarekin, ordan oso ondo ezagutzen geha, bakoitzak gure pertsonaia dakago, baina oso ondo elkalu bertzen dugu musikaren kontzeptua, eta bat egiten duena besteak ez du egiten, orduan komplementatzen geha estiloetan ere, eta laguntzen gaitu ere, bakoitzaren gauzak bakarrik ez egitea, orduan erekitzen dugu bion artean naturalki gauzak. Bai saio bat, edo grabaketa bat ere nondik bideratu, diskaren erritmaren aukeraketak, nik igual alde batera jotzen den, modernagoa, Ikerrek bere ikuspuntuare jartzen du, eta Ikar puntu hori nik uste da gure puntu garrantzik dariko bat. Vale, bira konturatu ezaten gauza batez, bakizu ezer nona anai eukitzea ondoan, edo ez bakarrik DJ bat izatea, edo pintxadiskos bat izatea, Mallorcara jun bar balin badezue, Asturiasera jun bar balin badezue, ordu pila bat dira bidaiatzen bakarrik egoteko. Eta hortan gutxienez... A ber, galdera hori gure lagunei enbarko zeniek, eta adibidez Eider edo Beina Ranks gurekin etorri izan dirala eta denetatik ikusi dute. Baina anaiakin jutea kriston zortea da. Gu elkarrekin egin dugu bilbide guzti hau eta oso erres egiten dugu. Bere momentu zailak daude, baina momentu honak askoz ere urria askoz gehiago dauzkagu. Orduan ezagutuko ditugu, hurrengo abestira pasako gera, eta ondoren ezagutuko ditugu hobeto beraiek, bale? Eta horrela zuek lasaiago.
Now take it so wrong. So wrong. Babylon to top. Oh, Now take it so wrong. Babylon to top. running around the clock. The monkey town talks a lot, moving with that fast walk, feeling less and fearing more. Telling what we all should do. The monkey mind feels good, making noise in this silly world, saying you're right, saying you're wrong. Easy, not easy. Now take it so wrong. Easy, not easy. Babylon to top. Them I walk, them I shoot, them I loot. Babylon them a brute. Them I walk, them I loot, them I shoot. Babylon them a brute. There's a thing you can do, Uncover your eyes and enjoy the view. The feet on the floor, wings in the air, open to love and taking care. Find the key, sings what your soul's asking you to be. Plant the seed, watch how the tree grows free. Easy, sister, easy. not suffer no more. Easy, brother, easy. Together we are not alone. It's all the bakery. Them I walk, them I shoot, them I loot. Eating our rotten fruits. Through those Stella honey. Them I walk, them I loot, them I shoot. We not trust enough, feed them truth. Hey, bizitanta sistema gogorgorin. Axola gabeta krudela zalda berdin. Gutxi batuen ekonomia beti erdin. Tate non osasunan daukaragin. Ei, beraz izi, iriki, begiak ta bizi. Itxaron bardegu edo zer dadin iritsi. Itxi, atea ez pasatzeko piztik. Tximua geratzeko isil. Eta esklabutza, gure burutan dago orain eman laguntza. Borrokatzeko zapalkuntza. Uste dugu ez gerala sartzen eraikuntzan. Amildegin ertzen gaude ez egin bultan. Lasai egon nahi rut bai mesedez. Bizilagunare borrokan dabil nekez. Lasai egon nahi Babylon mesedez. Release me from this deadly stress. Easy, not easy. Now take it so wrong. So wrong. Easy, not easy. Babylon to top. Oh, them I walk, them I shoot, them I loot. Eating a rotten fruit. Oh, them I walk, them I loot, them I shoot. We not trust enough, feed them truth. So easy, not easy. Not Take it so wrong. easy, not easy. Babylon to top. Take it so wrong. Babylon to top. Now take it so wrong. So wrong. Babylon to top. Venga, txaloiek! Eskerrik asko. Bueno, iritsi da garaia, oain zuek. Bueno, komentatu behar dizuet, kontutan izateko beraiek biak radarrean sartu, ze oain dela gutxi ezagutu ditut, eta interesgarria beraiek laister ekarriko dituzten proiektuak eta bar. Bueno, Baina Ranks, Eira, ez dira zuen izenak, esango dugu zuen ondikan zuen ez izenak? Nire izena Iker da, eta bizena aukat Beñaran. Eta, bueno, baude abeslari Jamaikar asko direnak Shaba Ranks, Kati Ranks, eta horrelako daukatenak Ranks abizen hori, ez? Eta orduan, kontzertu baterako... Esan nahi badauka? Ranks da, aztean, rank to rank da, pues, puntuatzea edo goraino iristea edo lako zozer. Orduan da, pixkat un poco de ego, ez? Ola, pixkat Jamaikarrek asko egite dute hori da. Daude ere Ranking Joe, Ranking Dread eta horrelako asko. Eta, bueno, pues, kontzertu baterako jarri behar genuen izena zen, ni beti taldean ibili nintzen, ez nokan izen propio. Eta, ze jarriko dugu Beñarani, no seke, hostia, el Beñar Ranks, tal. Eta horrekin hasi izan. Eta gero, horren mundu guztia pentsatu Beñat ditzen aizela, baina... Hori da gaur esan dio da lehenengo gauza.
Eta ni uste nula beina zera, eta Instagramen bilatu, eta jo, Iker. Bueno, eta Aider? Ba, ni eira naiz, nik baneukan bikote artistiko bat Lua Mateus abeslariarekin, eta bilok kasueira ginean. Eta behin Brothersakin kotxian nindoala, dei bat jaso zuten, eta izan zen, Eiderrekin nago, que estás con kasueira? Eta esan zuen, no, estoy con la eira, el kasu se ha quedado en casa. Eta horrela, Eira. bapatean, eira nire izenaren antza handia dauka, eta investigatzen hasi nintzen, eta eira bada jainkosa nordiko bat. Eta gainera jankoi euforia banatzen diena, eta gainera sendagilea dana, eta naturarekin konexioa daukana, eta bapatean hortxe aurkitu nuen nire izen artistikoa. Nola, abeslariak ez daukaten ego bat oso handia eta barbartzen hona. Egia esateko, nahi nuen pixkat ezberdin du nire ni aktorea naiz ere, orduan nire aktore arpegian nire aktore fazeta, abeslari fazetarekin. Eta naturarekin eta niretzako artea jainkotasun histori hori badauka, ez? Badauka naturarekin konexio handia, badauka ez dakit zerbait infinitoa dana edo gu baino garrantzitsuagoa. Horregatik gustatu zitzaiten. Aktoresa, baina musika munduan ere bai zaude, musikenen sartuta. Bai. Donostiako elitea. Osea, hemendikan musika ez dakigunak eta kanpotikan ikusten dugu hori super top bezala. Bueno, bada oso kontserbatorio ona eta gauza asko ikasten ari naiz bertan bai. Eta zerbait zaude prestatzen ere bai. Bueno, oraintxe hasi naiz bandarentzako gauzak konposatzen eta eman ditut pare bat kontzertu eta egiten ari naizen proiektu bat da bai. Ze hemen ikusten zaudete, reggae musika basearekin abesten eta bar, baina zure proiektua jazz mundura bideratuko duzula. Jazz mundura bideratuko dut, soularekin zer ikusi handia daka eta bai, hortik handi joa historioa. Ba, ze pasa. Eta joia deitzen zaitut behinat berriro. Iker... Oituta da. Dani, gertatzen zaio. Osea, Iker jakin da, bai, aztea, beina, eta gumatean, beinat, ostia. Bideo hau hasieratik esan dugu, balio duela ere bai, hortik Iker izena duela uste duten guztiek aldatzeko txipa, eta, osea, Iker, behinat izena uste dutela, eta Iker deitzeko. Bueno, zure proiektu musikalen inguruan, favorez, zertan zabiltz, eta bar? Ba, mila saltxetan egia esan da. Ni, bueno, abeslaria naiz, eta horrekin kolaboratzen dut, jende askorekin reggae munduan batez ere, rapa ere egiten dut, baina hori nahiko alderatu daukat orentxe. Eta, bueno, Revolutionary Brothers bezalako beste selektorekin, sound systemekin, bandekin ere kolaboratzen dut. Eta hortaz aparte ere pintxatu egiten dut. Eta hor nago proiektu batean sartuta Bombadil deitzen dana, sound system bat da. Sound sistema, hasi nahi dut, ekipo haundia daukagu guk egindakoa eta hor jartzen dugu musika. Eta gaur egongo naiz Bombadil ordezkatzen hemen plateretan hasierako lehenengo zatitxoan. Zein zan Bombadil, mesedez? Bombadil da Tom Bombadil, da... El señor de los anillos. Bai, eraztunen jaunaren liburuko pertsonai bat. Pelikuletan agertzen ez dena. Ez dena. Eta jainko bat dena. Hori da, esaten da dela, ez, Tierra Mediako jainko modukoa. Baina handain boteretsua esaten dula, paso de vosotros. Hori da, horregatik da, tipo bat lasaia, bizidana basoan, bere gauzekin. Soilik komentatzerren beste jainko bat hortikan, Ja, bi jainko, ni ere bai izan barko ez zerbait, berdin du. Eta gero ere aipatzeagatik, gu Bombadil gaudela beste plataforma edo kolektibo handiago baten barruan deitzen da Basque Reggae Culture. Basque BS-ekin, Bass, Baxua izenagatik. Eta hori erabiltzen dugu, plataforma bezala edo, bertan gauden individuak eta kolektiboak pixkat impulsatzeko eta, Revolutionary Brothers egiten duten bezala ere bai, reggae ekitaldiak eta kontzertuak ere montatzeko. Vale, lehenengo, zuen proiektuak non ikusi edo entzun daitezkena galdetu aurretik, jakin nahi nuke, hemendik aurrera, ez dakit zentratuko zeaten bakoitza zuen proiektuetan, edo, garrantzitsuagoa, nola ezagutu zenuten Revolutionary Brothers. Zati, urtero ikusten ditugu kolaborazio ezberdinak, zuek nola eman zenuten beraiekin? Nik kasueira proiektu honetan Luarekin nengonez eta Luak orduan Revolutionary Brothersekin abesten zuen eta berak aurkeztu gintun. Hola, zuzenean.
Luaren bitartez, lua maite zaitut. Eta entzun eta, ostras, kolaborazio bat egin behar dugu. Bai, izan zen uste dut Antiguoko festetan izan leike, gaizki, uste dut hor bertan izan zela, naiz goratzen oin dela zenbat urte, baina pila izan dira ja. Eta bai, egin nahi zuten All Stars bat, bertako estenan Donostik eta inguruko estenan geunden abeslariekin, pues pixkat kontzertu bat, eta bertan hasi nintzen, eta ja entxupatu ninduten, jazta, hala. Eta zu? Bueno, nik beraiek ezagutzen ditut, igual 15 urte nitunetik, reggaea entzuten hasi nintzanetik, zeago hemen reggaea, beraiek ziren lehenengo tarikoak hemen zaudenak, orduan ez nun ez da bat ere galtzen, Revolutionary Brothers zaude, jungo naiz. Orduan handik, zakit zenbat urte pasatzean, handik 7-8 urtetara, batean beraiekin kantatzea, izan da ere privilegio bat, eta ere izan zen, azkenean ezagutzen ninduten reggae mobidan sartu da nengolako eta hori, baina ere luaren bitartez izan zen, ze lua da nire kuadirakoa, eta izan zen musika munduan sartu ninduena, orduan hemen biok hau da luaren errugatik. Eta gu bilok ezagutzen gara luaren gatik ere. Bera, onartu behar dizuet, Beñarrain zuentzun zintua da lehenengo aldiz, Unai elkarrizketatu zuten Asturiaseko irrati batetatik usteet, eta galdetu zioten, reggae musikan Euskal Herrian norbait gomendatuko zenuke eta badago hasten dago tipo bat oso ona, estilo propioa duena, euskeraz, gazteleraz eta ingelesez abesten duena, eta zuzinen. Mira, ze loreak botatzen dizkizuten. Revolutionari, azkeneko abestia joko dugu, eta bitartean, zuen sare sozialak, zuek jarraitu nahi zaituztetenak, non entzun, non ikusi? Nik batez ere Instagrama asko erabiltzen dut, eira.music eta K azkenean, music horretan. Eta gero YouTube kanala ere badaukat, Eira Music izenarekin ere, eta Facebooka, sare sozialak oiek, baina batez ere Instagrama eta YouTubea. Gaur egungoa da. Bai. Ez gu bezala Facebooka daukagula eta horrela. Ez dakat TikTokik, ez dakat besterik, baina oiek bai. Nik antzeko Spotify, YouTube, Bandcamp, toki bakoitzan gauza ezberdina daude, eta gero Instagrama, berez Beñarranks bilatuta gertzen da, baina jarri daukat Iker Benaranks, claro, eine ez dagoelako, eta Benaranks jarri nahi nun, baina baumen zegoen tipo afrikar bat, Benaranks ditzen omen dana, eta lapurtu zean izena. Ni lapurtu omen nion. Eta Revolutionary Brothers, pasa mikrofonoa, zuek jarraitzeko, non entzun zuen musika, non jarraitu sare sozialak eta bar? Pereiak izan duten leku berdinetan, Spotify, Bandcamp, Instagram, gehien bat, Facebook ja alde batera utze dugu, eta Twitter ere dakago, baina gehien bat Spotify eta Bandcamp da musikalki gure lekuak. Azkenean musika entzuteko sare sozialak dira beste gauzetarako. Gure indikan Facebookakin jarraitzen dugu, ezakit, noiz bait jubilatu beharko dugu, Instagramen gaude, Facebooken gaude, Twitterra egin digute, beste batek gestionatzen du, baina... Eta gero ni naiz modernoa, Tika daukagu, onartua daukagu, hori gestionatzen ari da biena, gure taldekoa da. Eta entzuteko podcast guzti hauek, iVoox, Spotify, eta, sare guztietan. Eta ikusi nahi dezuenak, YouTubeko kanala daukagu ere bai, eta euskeraz badago plataforma bat, bilatu Googleen Marruma Kulturalak eta horra gertuko gera guztietan. Plazer bat izan da, gaurkoa oso azkar dijoa, zeren orain soinu proba bat dago, eta gero kontzertua dago, 9:00 aurrera, bakizue, hemen egongo dia jotzen. Eta, plazer ikaragarria, azkeneko abestiakin pasako bea? Aurkeztu nahi? Biok batera, venga! The shade of blame has dyed everything again the same that I cannot see.
fighting against myself, and I cannot break. It's not a time to forget, but I have to reset. It's a time to forgive myself. I think I am ready now. It's not a time to forget, but I have to reset. It's a time to forgive myself. I think I am ready now. I'm searching my own place, my own way, the way to live life on my own. Oh, I'm searching my own place, my own way, the way to live life on my own. Hey, yeah. Duda mudaka, nabil. Duda mudaka, beti. Unero presaka, zalantzaka maika, aktzak milaka. Pausoenen atzen den inoz ez dakit. Bida malgabentan nabil espaldi, tatxedena eman nahi diote ruduntasunari. Perfektzera iritsi baino, neure burua maitatzera iristen nahiago. Berpiztu zure zena eta jarri dantzan, batera barrutuk zure iparrorratza. Zure bizitzaren zu altza, zanborra landu lortarte izan nahi dezuna nantza. Duda mudaka, nabil. Duda mudaka, beti. Unero presaka, zalantzaka maika, aketzak milaka. Hey, yeah. I'm searching my own place, my own way, the way to live life on my own. Oh, I'm searching my own place, my own way, the way to live life on my own. This thing I found inside and around, so deep, oh, oh, singing to me now. There goes the sound, the silence so loud. He woke up, he over as I got around. It's not a time to forget, but I had to reset. It's a time to forgive myself. I think I am ready now. It's not a time to forget, but I have to reset. It's a time to forgive myself. Oh, I am ready now. Bueno, gaur hasten dira jaiak, oraintxe bertan, 60 ekimen daude Groseko jaietan, txiki, ertain, helduentzako, denetari daukazue, 60 ekimen baina gehiago. Jakin nahi dezuenak, irubebikoitz.zipotz.comen, eta mesedez, txalo beroak gaurko artistentzako, favorez. Alaur! Eskerrik asko! Barru kulturalak.